zino guztietako lan denporarik txarren atxoi oskun. Eta, bueno, esan ezin lainoa gozame, esan ezin hain denpora txarraz, bueno, korrikalariek eskertu zaurien temperatura aldetik, lainoa bemoten dutze bere tokea, paisajea zen zaurien bestera batera disfruta doria, eta gogorren ezin zen zuzeneko irudiek aterateko, ukizauri zen zaintasunek. Bai, ostean, korrikalari posik argazkilari, beposik izan zaren, bueno, lainoa da guztabek lan argazki eta ateratea, eta nik uste, bueno, danok, mendie batzutan eguzkitzu dago, ez datzetan hola. Jente asko hurbildu da, lasterketa korrikalaritatik aparte bai animetan eta bai asteburu pasetan. Egon diren futrakak jateko guztiak saldu daurie, musika gozanean arrasti, jente pilo bat egon entzuten, gauean horregan be bai, eta gaur rumean karreran be hori, exite.